Ze gero, ean bai, ginen jan de indar izaten da, ez? Zela arriskutsua baita. Eta jateko hortan, haitzen dira girizian hainbat, eta urte askotan haitu dira beste bi pertsonare. Oain dela urte batzuk omendu genitun girizian haitzen din emakumiak, eta gaurkoan omenduko ditugu esan bezala jatekoa goxo prestatzen nahi dian bi gizonezko. Ezak idauneko pentsatzen hasia dian, batekola tripan zeuruia somatuko dula olako tximeletan bat, zenengatik kai ote dira, Aitziberrek zein deituko ote du, eta Aitziberrek deituko du Iñaki Garmendia eta Agustin Makazaga Makatxa denontzako ezaguna. Eskerrik asko bile, bakizute ala da, ez da? Mesedi eskatu eta beti preste oten dinoitatu. Bertsoan oparitu zaile ere, apela. Sagardo egunak 34, garren urtia bete du. Zuek lanian ibili izazte, izan uda, izan negu. Borondatia prestutasuna, pertsona gisa eredu. Nola zuekin bihotz-bihotzez, hain eskertuak gauden gu. Zuek herriai emantatua, bueltatu nahi dizuegu. Beste asko bezala, eraiki da tantaz tanta. Oietako bizarete zuen, lana egin izan data. Gaur horregatik ikus daitezke, hainbeste mai eta karpa. Eskerrik asko dio herriak, ez alda gauza aparta. Sagardo eguna izuek atera, baitio zuen